Mundu hau guztion etxea da. Elkarrekin eraiki dugu. Baina oraindik pobrezia, genero ezberdintasuna eta arrazakeria bezalako arazoak gure gizartean zabalduta jarraitzen dute. Gainera, planetaren baliabideak agortzen ari dira gizakiaren erruz. Guzti honi aurre egiteko, 2015an Nazio Batuen Erakundeak garapen iraunkorrerako 2030 agenda sortu zuen urte horretarako herrialde guztietan pobrezia gainditzeko, aldaketa klimatikoari aurre egiteko, kalitatezko hezkuntza eta emakume berdintasuna lortzeko eta beste hainbat lorpen burutzeko helburuarekin. Hezkuntza garapen iraunkorreko hainbat helburu lortzeko gakoa da. Eta kontuan izan behar da, gaur egun iraultza bat bizitzen ari garela, boligrafo eta liburetatik mundu digitalera igaroz. Interneti esker, edonork du bere jakin-mina asetzeko hain informazio eskura. Gainera, azken urtean COVID-19 gure egunerokotasunean leku hartu duela ere kontuan izan behar da. Herrialde guztietako eskolak ixtera behartu zaldi baterako, munduko ikasleen 91%ari baino gehiagori eragin die aldaketak. Egoera honek, eskolak etxeetatik jarraitzera behartu ditu ikasleak, honetarako ordenagailu nahiz beste tresnak erabiltzeko beharra sortuz. Internetek ez ezik, beste hainbat teknologia aurrerapenek hezkuntzari ekarpenak egin dizkiote, hala nola software hezigarriek eta simulazioek. Eta nork daki, agian, datozen urteetan errealitate virtualari eta areagotuari esker liburuetan aurki ditzazkegun munduak norbere larruan bizitzeko aukera izango dugu. Hezkuntza garapen hauen guztien atzean, ehundaka informatikarien lan gogorra dago. Mundu garaikidean, teknologia hauen garrantzia gero eta handiagoa da. Gizartearen garapenerako, oraindik ere hainbat eta hainbat urteetan beharrezko izango ditugu programatzaileak, sare sistema teknikariak, hardware ingenieriak eta beste hainbat. Gure planetaren egoera hobetzeko beharrezkoa ditugu informatikan adituak. Eta zuk, ez duzu honen parte izan nahi?